eta gure helburuak azkenean dira kalea okupatzea, hori alde batetik, eta beste aldetik normalean jolasten ez diren pertsonak jolastera bultzatzea. Guk erabiltzen ditugun jolasak dira, alde batetik antzinaguko jolasak, adibidez, sokasalto, trukeme, klarionarekin, ziba, ekarri ditugu ziga pilo batu apaintzeko eta gero jolasteko. Dugu, adibidez, jolas kooperatiboen desberdinak, ez? Mai jolas adibidez ekarri ditugu arkatz kooperatiboa eta da arkatz handi bat, baina 10 pertsonen artean erabili behar da. Orduan da pizka bat desberdina. Bueno, nire ustez, azkenean jolasak beti dira jolasak, ez? Eta nire ustez onena da beste pertsona batekin jolastea edo sensazioak elkarbanatzea, hori da, nire ustez hori da gakoa. Hori, sensazio hori elkarbanatzea eta batez ere disfrutatzea. 8 urtetatik, 7-8 erekin hasi nintzen eta 58 daukat. Gure ziba tradizionalean badago, baina gero badago oso indar korronte berria, ziba akrobatikoa deitzen dena. Horre ziba dauka hemen rodamendu txiki bat, barrutik, ez du ikusten, ez dut ekarri bat ere ez. Eta hori ohitura datorkigu Estatu Batuetatik eta Inglaterratik. Horre herrialde horietan, askoz indar gehiago dauka ziba horrek. Eta gaur egun, kuriosoa, El Salvadorrekoa da munduko txapelduna, edo berena. Normalean, txapelketak ez genituen egiten. Jolasten genuen, jolastagatik, lagunekin egoteagatik, eta listo, ez? Bai, jolas asko daude, zibarekin, baina normalean, guk ulertzen dugun txapelketa ez. Dantzan jarri, irautera, badau jolas polita, Durangon zegoen, deitzen da eurak. Eta hor kontua zen botatzea eta gehien irauten zeuena, irabazten zituen beste ziba guztiak. Hor apostatzen zen, ala ez. Hori erabakitzen zen lehenago. Eta eurak esaten zenean, mundu guztia bota. Eta jolasten deben Durangoko Elizaren arkupean. Baina gero dauz asko, botxora, duela urteak, zarrek jartzen zituzten txamponak, perra txika, perra gorda, eta lerro bat, eta hurbildu behar zen, eta lehenengo hurbiltzen zena, apostaturako txampon guztiak irabazten zituen. Beraz, erabili da jolasteko, diru erabazteko, ondo pasatzeko, apurtzeko beste enzibak, horrezatik jartzen genituen txintxeta pilo eta koraza egiten genuen, koraza horrek, babesten zuen, txorta, kentzen zitzaion eta hemen txintxeta jarri, bai? Babesteko, ez? Zure ziba. Gaur egungo plastikozko zibekin zaila da, ez, tuneatzea, baina guk tuneatu egiten dugu, ez? Eta, egiten duzu zure ziba. Pertsonala eta bakarra. Lehen kalean ikasten zenuna, oin ikasi behar duzu ikastolan. Eta nik ikastolan irakusten dut, duela 6 urte baino gehiago, proiektu batekin, oso polita, gure memoria ludikoa berreskuratzen, proiektua. Eta hor, homek ikasi dute, egin dute, etortzen dira Aitor Ramonak, erakusten digute, beraien nola egiten zuten, dana. Zenba gauza, ez, dauz jolasean, hor barruan, hori da berreskuratu behar duguna. Eta jolasek, horrela bultzatzen zuten, gu ezagutzea, ez Facebooken edo beste nonbaiten, guk egiten genuen lagun erreala. Sokan bakarrik egin aldozu, lotu hor soka, baina zuk ez duzu salto egiten, behar duzu beste bat. Edo beste bi, edo pilo bat. Diktadura politikoa, bakarriko bat, gelditzen dara, herri guztietan askatasuna. Trukeme dau bakeolan sartuta, eta bakeola da gatazketarako bitartekaritza zentro batean, eta dau EDE Fundazioen sartute. Eta azkenean hori gu gara elkarte bat, eta denetari gaude. Alde batetik psikopedagogo, hezitzailek denetari.
Bueno, nire ustez, azkenean jolasak beti dira jolasak, ez? Eta nire ustez onena da beste pertsona batekin jolastea edo sensazioak elkarbanatzea, hori da, nire ustez hori da gakoa. Hori, sensazio hori elkarbanatzea eta batez ere disfrutatzea.